Arratsaldeon, Pilar. Arratsaldeon, Arratx! Arratsaldeon! Arratsaldeon, hala! Zer moduz zaudete? Aupa Goierri! Aupa Goierri libre! Goierritarrak oso jatorrak omen dira. Halakoak zarete zuen! Oso politak omen dira. Politak zarete! Oso polita! Iruditegitua, jatorra, maitanariak zarete! Aupa, autoestimua, aupa autoestimua, zer polita zarete, guraso fotokopia! Zeramakoak, zue? Lazkaokoak, zue? Lazkaokoak, zue? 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 Orkizi, hauek edetu ez ez dut? Egorreta, aurre azpiko kroketa! Egorreta? Gazai? Gazai? Ritxasoto! Ea ba! Azken hilabete honetan, Madrilera, bat etorrian ikudian, gure gazte, jaupa gaztea! Eta gazte zianak, eta gaur, gure gaudetan dira, alfabetak diotzez, eta esan bezala, politik dena, bainoze, eta bueno, suelta, bainoze dutego. Taba! Euskal Herriak izin nahi dugu gako, euskaraz, alai, autonomian, emanez, azo, munduali, gure